kongresuan parte hartzea aukera oso polita dela uste dut ikerlari gazte eta euskaldunentzat. Izan ere, ikergazte kongresuan beraien proiektuak euskaraz beste ikerlariekin konpartitzeko aukera izango dute. Baita Euskal Herrian arlo ezberdinetan martxan dauden ikerketa proiektuak ezagutu ahal izango dituzte eta noski beste ikerlari euskaldun gazteekin harremanak ezarri. Beraz, animatu eta parte hartu ikergazte kongresuan.